www.radiovoce.info. Ba, gaur etorri gara salatzera osasun bideak egiten ari den edo egiten ari ez den desasistentzia bat bat bi larrialdietako telefonoan eragiten ari den langa inkarga eta batzutan ere kolapsoa. Izan ere, batetik osasun etxeetan ematen den telefonozko arreta o inkluso batzutan ematen ez den arreta eragiten du jende askok bat bat bira deitzea hasiera batean urgente ez diren beren arazoekin, kexak, kontsultak eta bar. Beste alde batetik, COVID-19-erako jarritako telefonoan ez dago nahiko jenderik atenditzeko sortzen ari den deien volumena eta jendeak askotan telefono ontara deituta gero azkenean bukatzen du bat bat bira deitzen. Gauza bat eta bestea batuta eragiten du kriston deien gainkarga gure zerbitzuan eta gainera atenditu ezin dezakegun volumena. Horren ondorioz atenditzen ditugu dei hoiek eta batzutan baditugu benetazko urgentziak ilaran itxoiten atenditu ezinik. Ze guk inoiz ez dakigu sartuko den deia benetazko urgentzia den edo izango den beste keja bat orain kudeatzen ari garen bezala. Orduan, horren aurrean, pues, eskatzen duguna da osasunbideak benetan kontratatzea jendea eta bermatzea zerbitzu horiek, indartzea lehen arreta, ze bertako langileak ere saturatuta daude lan gainkargekin ere bai, eta gainera leku askotan eta momentu askotan ordezkatu ezinik, inkluso batzuk oporrak hartu ezinik, eta bestetik, pues, COVID-19-aren telefonoa benetan ordutegi osoan eta nahiko jendearekin jartzea.